ODS irratia EHUko komunitatea jasangarritasunerantz hurbiltzeko baliabide ireki eta dinamikoa da. Proiektu hau Campus Bizia Lab programaren baitan sortu da. 50 pertsona baino gehiagok, irakasle, ikasle, AZP zein gizarte erakundeek lankidetzan aritzeko dituzten kezka eta motivazioek bultzatu dute. Irrati komunitarioak gogoetarako eta esperimentaziorako duen potentzialtasun handiaz komentzituta aurrera ateratako ekimena da hau. 2030 agendak ezarritako garapen jasangarrirako helburuak abiapuntu hartuta, ODS irratiak jasangarritasunaren ikuspegi zabaletik unibertsitate komunitateko pertsona guztiei hitza ematea du helburu. Gizartea eraldatzearekin konprometituta gaude. Hau ez da audientzia handiak bilatzen dituen proiektua. Pertsonen bizitza eta testuingurua hobetzen saiatzea da irrati komunitario honen xede nagusia. Hezkuntza eta jasangarritasuna gure helburuak, eman ta zabaltzazu. Hezkuntza eta generoa gure erronkak. Hezkuntza eta generoa gure erronka. Hezkuntza soziala eta inklusioa, Euskal Herria mundura. ODS irratia.